Maialen deitzen naiz, kasi 20 urte ditut, eta Azparne inguruan hasi nintzen. Eta hor badu 6 urte gau eskolan lanean ari naizela. Bai, noiztik permanente naizen, lehenik erakasle izan nintzen. Ikasketen denboran, Euskara landu nuen ikasketen denboran unibertsitatean. Eta unibertsitate garaian jadanik laguntzaile izan nintzen Azparneko gau eskolan. Beraz, esperientzia hori izan duen, gero sartu nintzen berriz duela 6 urte erakasteko. Lehenik laguntzaile urte batez eta gero finko bezala. Eta permanente izan zen horren segida, hartu nuen gau eskola utzi zuen aintzineko permanentearen lekukoa. Hartu nintzelarik janik helduei erakastea biziki maite nuela, eta nahiago nuela helduei erakatsi ez eta beste publiko batu. Eta azkenan permanentea lehenik erakaslea da, erakaspen ordua iniz bat ditu. Orduan, lehenik erakasteagatik erabaki nuen, eta ere nahi nuen Azparnen zerbait ekarri Euskararen alde. Gau eskolaren dinamikan parte hartu nahi nuen, eta naturalki egin zen azkenean. Gau eskolaren hastapenean ez nintzen bat ere hor, ez nintzen sortua. Baina gurasoen belaunaldiak zuen sortu Euskararen aldeko mugimendu bat Azparnen, eta gau eskola sortu zen 1983an. Orduan, hameka elkarte euskaltzale batu ziren eiartzea etxean, gaur egun gau eskola den lekuan. Eta urtez urte biztana poliki ikasle kopurua hemen datuz joan da ere. Aurten izan dira 98 izen emaite Azparnen, eta Beskoitzen ere talde bat izan baita. Urte hau biziki goxoa izan da eta interesgarria urte guziak bezala. Urtero bezala animazio frango proposatuak izan dira eta gauzatuak. Beraz mugitu dira, joan dira Subirorat. Ez da lehen aldia izan, joan dira Subirorat maskaradak ikustera. Joan dira garagardo-bile baten ikustera Iejarat. Proposatu ditugu hainbat ateraldi. Radio Kultura, Azparneko irratia bisitatzera joan dira. Jende batzuk, gomita batzuk dira ere gau eskolarat, mintzatzerat, bestak antolatu ditugu, biziki interesgarria izan da. Giro goxoa izaiten da, publikoa biziki bihotzonekoa da eta idekia, atxemaiten dut. Espero dugu beti gau eskolako kideak, ikasleak mobilizatzea gorrikan parte hartzera. Parte hartzeko, animazioetan esku kolpe baten emaiteko, eta gogoa emaiteko azpandarrei euskaraz bizitzeko, euskara ikasteko.